Bueno, Otxarkoagako jaiak, auzo honetan jaiak egon dira oindala urte asko, bere garaian etenaldi bat egon zen, edo etenaldi bat baino gehiago egon ziren, eta oindala urte, 10 urte, 15 urte, berreskuratu ziren gaur egun ezagutzen ditugun auzoko jaiak. Gaur egun astebeteko iraupena daukate, bi asteburu eta astean zehar ere izaten ditugu ekintza ezberdinak, saiatzen gara ahalik eta ekintza ezberdin eta gusto guztien enentzako izatea, eta auzoan dauden gusto ezberdinak barneratzen. Eta gaur egun jai batzordean auzoko eragile eta elkarte ezberdinak batzen gara. Auzoko eskaut taldea dago, Euskaitz Euskara taldea, Gazta Asanblada, Paia Konpartsa, eta gero ere auzokide ezberdinak batzen gara jai batzordearen inguruan, jaiak aurrera ateratzeko. Aste honetan hasiko dire Otxarreko jaiak, eta hasteko baruko honetan 7an edukiko guz rap txapelketa bat, eta domeka honetan izango dugu emakumeon eguna, Berdinotzaren eskutik. Urrengo osteguna izango da Euskararen eguna, eta ostiralean Batzaun eta Sesaten kontzertuak egongo direz. Eta amaitzeko, urrengo igandean izango da Habanaren kontzertua amaitzeko. Otxarreko jaiak direla eta auzoan dauzen taberna eta denda desberdinak zenbait gauza prestatu dute, adibidez kontzertuak edo beste zenbait ekintza auzoaren mugimendua sustatzeko. Hemen izango karpa handi bat, estenatoki bat, eta hemen bi txosna eta disfrutatzeko Otxarreko jaietaz.